Bona traparan, zer moz zaudete ondo da, oze? Ikusi dut, nabaritu dugu hemen aurreko aldean ja beretu zaretela gutxi gora bera, atzean oraindik pixkatoz zaude, eta gogoran hasten dizue traparan, festetan gaudela batzuk triste egongo zarete udara bukaera delako, udara bukatzen ari delako, baina gaur kontzertu batera etorri gara traparan, eta deinai batera etorri gara, baina ez! Orain, zuek ahotsak entzun nahi ditut, zuen ahotsak urratu arte, hemen zaudete ala ez! Zuek! Zuen gaziek ez dute zulatzen gure